Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Mikel Mikeo dugu gurekin. Bera, aktore moduan definitzen da. Baina antzerkiaren arloan saltsa guztietan ibili da. Azkenaldi honetan idazten ibili da J Fuego eta plazaratu duen azkeneko liburua ekarri digu. Goazen ba, berarekin hitz egitera. Ongi etorri, Mikel? Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi. Lanpeturik. Bueno, hori ona. Bai, ona da. Baina gustora. Lana falta ez dadila, mesedez. Hori da, bai. Eta etxean daukadan lana ere bai. Ze familia handia duzu, ez? Bueno, ez oso handia, gaur egun ohikoa denako kontuan hartuta bai, 3 seme alaba, baina, pozik. Oso ondo. Eta nola definitzen zara? Zure burua nola definitzen duzu? Handia. Burua handia. Hori hasteko. Eta gogorra edo? Gogorra batzuetan bai. Baina, ez hainbeste. Ez, nik esango nuke aktorea. Bale. Bai, aktorea, bere garaian ikasi nuen erizain, baina... Bai, erizaintza? Bai, erizaina. Ostras! Baina badirela 13 urte utzi nuela ospitala, eta antzerkian sartu nintzen, osoz. Egon nintzen urte batzuk, antzerkia eta ospitala batera egiten, eta erabaki nuen, bat edo beste, antzerkiarekin geratu nintzen. Eta hori, nik aktorea naiz, baina horretaz aparte egiten ditut, idatzi, zuzendu, denetarik. Gustatzen zait saltsa guztietan aritzea. Osa, antzerkiarekin zerikusia duen guztia, pixka bat, ez? Argiak jarri, denetarik. Antzerkia gustatzen zait, gustora dago eszenario baten gainean, edo aurrean, edo mahai batean imaginatzen nola izango da eszena edo. Eta gustokoa dudanez, horretan nabil. Horrera. Eta orduan nik galdetzen diot normalean jendeari ea txikitatik zeukaten hor antzerkia egiteko grina. Baina zure kasuan imaginatzen du ez? Ez asko, baina 4 anai-arrebak ginen. Bale. Nire anai-arrebak oso nik baina adina gehiago daukate. Txikia 7 urte baina ni baino gehiago dauzka. Bale, osa helduagoak dira guztiak. Eta jolastu behar nuen bakarrik. Eta etxean nengoen hori sabana bat hartzen eta erromatar enperadore bat nintzen edo horrelako gauzak egiten dituen, baina jolasean. Osa, imaginazio nahiko txozen. Bai, hori txikitatik. Ere, gustatzen zitzaila historiak asmatu eta horrelakoak. Baina ez nintzen bideratu alde hartara, nik ikasi nuen hori erizain. Baina bukatu ondoren, ikusi nuen Iruñan bat zegoela antzerki eskola bat, eta pentsatuen zeratik ez sartu, ea zer den. Eta hortik pasa dira 20 piko urte, eta hemen jarraitzen naiz, gustora. Eta orduan, noiz edo nola erabaki zenuen aldaketa hori? Ez azkenean, nahiko aldaketa handia da. Oso bitxia da hori. Hori da. Gertatu zait, norbateri hitzegetean niri buruz, aktorea da, baina ikasi zuen erizaina, Mikel Mikeo. Ez dago besterik. Nafarroan ez dago besterik, ez. Hori, bukatu nuen erizain ikasketak, egon nintzen lantegi batean lanean, ez nuen oso atsegin. Eta ikusi nuen aldizkari batean, bazegoela Iruñean antzerki eskola bat. Eta batean ez dakit burmuinan zer piztu zitzaidan, eta joan nintzen. Hasieran probak egiteko. Probak egin, esango dizute ez duzula balio, eta akitxo. Pentsatzen zenuen ezetza jasoko zenuela. Ni eta lasain nengoen. Frogatu nahi zenuen. Baina hartu ninduten, esan nuen, hartuta daude, egin lehenengo maila. Eta lehenengo egunetik maitemendu nintzen, eta hori. Hasieran lan egiten nuen ospitalean eta gero antzerki ikasketak, gero hasi nintzen lanean. Eta erabaki behar nuenean antzerkia edo ospitala, antzerkiarekin geratu nintzen.
Jo, Bai. Arraroa, baina. Bai, eta piztu zitzaizun horrela, osea... Egun batetik bestera, bai. Bai. Antzerki eskola batean sartzea. Zenbat urterekin edo? 24 urterekin hasi nintzen. Bai, zen erabaki luze bat edo egun batean esan nuen, venga, sartu hemen. Ze baiz? Bai, eta horrela esan nintzen. Etxean ez zidaten esan, baina zertan zabiltza, badaukazu karrera egina, Hori da. jarri hemen Bai, baita ere, etxekoak ez, batzutan ez, baina orain... Kontuan hartu behar dugu laugarrean nintzela. Karo, ja, zer eukaten... Eskarmentu handia zeukaten nire gurasoek nire anaia arrebekin. Eta esan zuten, hori nahi baduzu egin. Hori gustoko baduzu, aurrera. Saiatu eta horrela jarraitzen naiz. Eta esan duzu lehenengo egunetik ja maite mindu zinela antzerkiaz, eta zer izan zen harrapatu zintuen gauzatxo hori edo... Gauza asko, haien artean, papatean beste persona bat izan. Eta edozein gauza egiteko aukera izan, hori, beste bat izan. Ez dakit zer esango du horrek niri buruz. Bueno, bai, baina interesgarria, noski. Eta baina dena, gorputzeko klaseak, niretzat hori zen erabat berria. Claro, deskubrimendu moduko bat, energia jarri, baina zer egin behar dut hori egiteko, edo tensioa gehiagik edukazuten, ze tensioa edo dena berria zen, baina dena niri gustatzen zitzaidan pila bat. Egiten genituen egunero 6 ordu klase. Ni gustora egingo nuke 10, 11 edo, bai, ni pozik nengoen hor, eta hori, horregatik jarraitu nahiz gero antzerki klaseak emanez, gustatzen zait, azken finean antzerkia. Bueno, ez dakit oroituko zaren, baina zu izan zinen antzerki irakaslea. Bai, gogoratzen. bai, gogoratzen. Txiki aritzenean hor, antzerki eskolan. Eta oso ikasle txintxo eta ona. Jatorra. Bai, egia da. Ez dakit, klasean askotan, badituzu ikasleek oso atsekin izaten dituzula eta beste batzuk, agian ez, baina zuek kasuan ez. Bai, oso ondo, boste naiz. Bai. Eta orduan, gero, zu ze bide hartu zenuen antzerkiaren munduan hasieran, antzezle moduan jarri zinen edo... Bai, bukatu nituenean ikasketak hasi nintzen 2 antzerki taldetan. Bale. Bat kasiete, nire klaseko kideak jarraitu genuen antzerki talde bat osatzen. Eta egin genituen 3-4 antzezlan, eta beste bat movimiento bola. Horrekin egiten genituen bakarrizketak. Abitu? Bai, eta horrekin lehenengo urteetan oso ongi gindoaz? Ongi dago? Bai, gindoazen edo bai. Eta... Hemen ez dago euskaltzaindia, ez ateratzen euskaltzaindia zuzentera orduan. Justu gaur, atera egin dut, gaur ez dute azterketa egin, baizik eta duela 2 hilabete eta gaur atera dira emaitzak. Eta, probatu duzu? Ez, proba idatzean. Bai. Baina, tira, non nengoen? Movimiento bolarekin. Eta lehenengo urteetan oso ongi gindoa zen. Bai. Ez, iaia astero bakarrizketak egiten genituen, eta hor, ikasi nuen idazten. Claro, eske bakarrizketak egiteko behar duzu. Egiten genuen geureak, eta hori aprobetxatu nuen kreatibitatea ateratzeko eta primera pasatzen genuen movimiento bolarekin. Epena den, krisialdiarekin bakarrizketak eta hori jaitsi zinen asko. Bai, egon momentu bat non pilpilan zeuden, ez? Bai. Edo non eskatzen dituzten... Astero egiten genuen emanaldiak tabernetan. Baina hori, galdu zen, eta taldea utzi genuen. Eta orain, saiatzen naiz nik nire kabuz bakarrizketak egiten, baina egoera honekin oso zaila dago. Bai. Zen tabernak etxeta daude gehienak. Eta hori normalen egiten da giro horretan, ez? Taberna giroan, pixka bat hor... Antzerkian ere egiten dira, baina niri gustatzen zait tabernetan egitea. Hor dago publikoak anaia edo. Bai, hori da. Eta asko hobeto pasatzen duzu. Eta nola inspiratzen zara edo, bakarrizketa bat egiterakoan nola inspiratzen zara? Edo nola dakizu hori funtzionatuko duen edo ez? Edo bintzat nik ez dakit. Nik ikusten dut zerbait, pentsatzen dut hor badago saltza edo, saietan naiz idazten. Eta gero ikusleak esango didate. Claro. Ikusleak esango didate, bai posgrazia egiten du, eta barrezka.
edo bestela ez, isilduko dira eta pentsatu, hau ez zen nahin divertigarria. Baina nik ikasi dut egiten, nik ez dut ikastaroak egin edo... Praktikarekin ez, esperientziarekin. Probatzen eta azkenik ikusten duzu zerbait funtzionatzen duela eta errepikatzen duzu eta beste batez, uzten duzu. Eta zer izaten da zailagoa, ze azkenean, bakarrizketetan pertsonai bat eraiki dezakezu ez, baina normalean zu zara, ez? Hor jendearen aurrean edo... Bai, zu zara, baina pertsonai bat zara. Pertsonai bat zara. Eszenatoki baten gainean esaten duzu gauzak normalean ez denukela esango, askotan. Baina zailena ez dakit zer den. Badaukat lagun bat, esaten didana, eske idatziko bazenu bakarrizketa bat nik egingo nuke. Esaten dit. Bai, baina lehen idatzi behar da, eta gero egitea baita ere badauka bere gauzak. Ez da gauza bera lagun artean hitz egitea edo ikusleen aurrean. Nik ezagutu du jende asko, pensatzen duela hori. Eske ni familiarekin hitz egiten duenean barre asko egiten dute. Bai, baina gauza bada familia. Claro. Eta beste gauza bada ikusleen aurrean, taberna batean, erdiak mozkorrak eta ez dakit nor bere gauzetaz hitz egiten, hortik bakarrizketa aurrera ateratzea, ez nuke esango ez dakit oso zaila dela, baina badauka bere gauza. Bai, bere gauza, ez? Eta gainera zure publikoa oso ondo, egin behar zu eskaner moduko bat, ez? Ikusteko nor dagoen zertara, bai. Hori minutu batean ikusten duzu, nor dago ongi pasatzeko asmoz, nor ez du zurekin ezer ikusi nahi, nortzuk daude hor gogoarekin baina ez dira animatzen, eta hori oso garbi ikusten da. Nik beti esaten dut, tabernetan ikusleak ez dira izkutatzen. Hor daude ongi pasatzeko eta ez badute ongi pasatzen zurekin. Beste gauza batera... Ez dute arazorik, daukate hor barra bat. Hori da. Eskatuko dute garagardoak eta hala. Eta listo. Eta tabernetan oso garbi ikusten da, ikusleak nola daude eta funtzionatzen baduzu dela ez. Eta zein da gehien gustatzen zaizun gauza? Antzerkiaren munduan idaztea, zuzentzea... Dena, gauza batetik bestera pasatzea. Vale. Batekin geratzekotan, aktuazioarekin geratuko nintzateke. Bai. Eta taldean edo bakarka? Ezberdina da, baina taldean politxagoa da. Zeren taldean egiten dira gauza asko, egin dezakezu gauza ezberdinagoak. Baina bakarka, beti esaten dut, ongi baldin badoa, bakarka gozatzen duzu pila bat. Zen zaude hor bakarrik eta gertatzen da, zuk nahi duzuna. Bai, zu jartzen dituzu denborak, ez? Bai, hori da, erritmoa, zer esango dut, orain ez, edo bapatean improvisatzen hasten bazara, ez dago inora bakarazorik, ez duzu inori okertuko. Hori da. Zu hor zaude eta nahi duzu improvisatu, hala. Baina, taldeka ere, gauza politiak dira eta... Ez, denetarik, nik uste dut politiena da gauza bat egitea eta beste egun batean beste bat eta horrela egitea. Eta aldatzea. Bai, saltsa guztietan. Oso ondo, saltxeroa, zara orduan. Apur bat bai. Eta orain zertan ari zara, momentu konkretu honetan? Orain aurrak ezitzen. Aurrak ezitzen, bai. Nire 3 aur. Horrere antzerkiak egingo dituzu, ez? Haiekin behintzat? Ipuinak kontatu denetarik eta haiek ere antzerkelariak dira. Bai? Bai. Alaba batez ere. Bai, adibidez, ona etorri naizenean esan didate, eske kontatu behar duzu hau eta gezer, bai, esaten dizute ze kontatu. Bai, semeak esan dit. Kontatu gustatzen zaizkidalak dinosaurioak. Ai, ze jatorra! Eta kontatu dut. Eta alabak espatiak eta izozkiak, bale, venga, kontatuko du, lasai. Eta hori, baina, antzerkiarekin edo kreatibitatearekin bai. Lotuta, orain idazten ari naiz, narratiban. Narratiba. Bai, pasaden urtean argitaratu nintzen liburu bat, eta, hurrengoa idazten ari naiz. Baina ez da antzerkia, ez? Da narratiba, historio bat? Bai, jarraitzen da antzerkia idazten. Bai. Baina gehienetan nire kabuz, eta, borroz daukat idatzita, eta noizbait agertzen bazain norbait, ez duzu izango antzerklan bat idatzita, ez dakit, 4 aktorentzat eta 2 mutil eta 2 neska. Agian bai, edo molda dezaket bat, edo. Antzerkia jarraitzen dut idazten, baina ez nire kabuz. Bale. Baina orain narratiban bai, argitaratzeko asmoan nabil, eta pasaden urtean argitaratu nintzen bat, eta auskalo, aurten 2.
Eta zeba egin zenuen horrelako, txipaldaketa edo? Narratiba honekin, beti izan dut narratiban idazteko asmoz. Vale. Duela 5 urte den nengoen antzezlan batekin, trabatuta. Ez nekien nondik atera, idazten nuen estena bat eta ez zitzaidan guztuetak, berehala ezabatu. Eta esan nuen, amaitu hau, hasi narratiba idazten, helbururik gabe, idazteko batarrik. Eta poliki idatzi nuen eleberri bat. Oso arraroa, baina atera nintzen aurrera. Gero idatzi dut beste 2, baina ez nintzen animatzen argitaratzea. Vale. Eta pasaren urtean, hasi nintzen kontakizun motzak idazten. Bazegoen San Ferminetako lehiaketa bat. Bai, egia da, bai. Eta horretarako idatzi nuen bat, atsegin hartu nuen eta esan nuen, jarretukonak gehiago, ja gaiak ezberdinak. Eta konfinamenduarekin, izan nuen denbora pila bat etxean idazteko. Eta jotak ibizien. Bai, eta urte pasata, konturatu nintzen, nuela nahiko liburu bat argitaratzeko eta animatu nintzen. Eta pozik, momentuz irakurri dutenak, esaten dute oso polita dela, eta barregarria. Eta diozu direla, zatitxo motzak, ez? Edo historio motzak. 200 hitz inguru dauka bakoitzak, orrialde bat, oso laiztre irakurtzen dira. Eta, gaiak oso ezberdinak. Askotan aurrak, orain da buruan dakoa dana. Claro. Baina edozen gauza lagunak edo amodioa edo gauza asko. Osea, pixka bat zure inguruan duzunaz inspiratzen zara? Burura etortzen zaidana. Atsegin ditudan gauzak, historia, baditut kontakizun batzuk historia nire moduz kontatuta dela. Eta burutik pasatzen zaidana. Nik askotan esaten dut, nik ez dut idazten nahi dudana, baizik eta ahal dudana. Eta burura datorkidana, idazten dut. Eta hemen daukazu liburutxo hori? Bai, noski. Eta irakurriko zenuke pixkatxo bat? Nahi baduzu, baina gaztelaniaz dira ez da zaizu inporta. Badaukat bat Euskaldun Zerrau, izena duela, sakian aproposa izan daiteke. Euskaldun Zerrau. El lugar era tan tranquilo como bello. Tras 4 años aprendiendo euskera, decidieron ir a algún pueblo euskaldún a escuchar solo euskera. Dejaron las maletas en la casa rural y salieron en busca de un bar o algo. Pronto encontraron un hombre con una gran txapela. Llegaba el momento de probar su nivel de euskera. Egunon, jauna, herri honetan tabernarik alduzue. Qué orgulloso se quedó Alberto. Ostatue, bai, xeutu gara eta algo gautzen zuntzen amaiok. Ostras, ¿qué era aquello? Ese hombre parecía Euskaldun Zerrau, pero mucho. Barkatu, errepikatu Joder, Alberto, más sencillo, errepikatu mesedez, baina poliki. Seiuk aruta, eago galorik, zuzen amaiok. Creo que tenemos que seguir recto. Eskerrik, jauna, eskerrik está mal dicho. Sí, eskerrik estará mal dicho, pero daba igual. Continuaron como creyeron entender, pero no encontraban esa posada. Es más, se perdieron y no sabían volver a la casa rural. Probaron preguntar a otro, pero decidieron hacerlo en castellano, por si acaso. La posada, un hombre nos ha dicho que por aquí. Habla de euskera y no lo hemos entendido. ¿Quién? ¿El de esa casa? Sí. Cosme, ese no sabe euskera. Vino aquí de Soria hace 6 años y le da lo mismo Kaixo que Agur. Os habrá vacilado. Ai, ze ona. Hori da, Euskaldun Zerrau. Ze guai! Vale, pozten naiz, gustuko izatea. Eta hori esaten da askotan, ez? Ni badukate osaba bat, dela mutrikukoa, eta, bizta oso elkarrekin, baina bagaude momentuak ez dio da ulertzen zer dioen, ez? Azkenean zu ikasi duzu batua, ez? Bai, eta askotan oso azkar egiten dute, eta ez galtzen zara, eta, horrekin bururatu zitzaidan historia hau, eta, hemen dago. Bai. Oso ondo, ze guai. Hasi naiz euskaraz idazten, baina mantxo egin behar duzu. Gutxinaka. Gauza da, ideia izatea, gero egitea, akatsak kendu, berriro. Agian, gaztelaniaz idazten du. Naturalago, ez edo? Ez, eta idazten dudanean, eta gero egiten dut 4 edo 5 aldiz errepasatu. Euskaraz egin behar ditut 50 edo 55. Baina, poliki egin dut. Gutxinaka. Ez daukat plazorik edo eperik egiteko, poliki-poliki. Hori da. Eta horrengoa orduan, baita ere ez
Bai, arlo... kontakizunak, baina dira denak seme txikiaren heziketari buruz. Da, nire semearen, hirugarren semearen lehenengo urtea. Pues hori, gauak lo egin gabe, biberoiak, pardelak. Bueno, hori izan daiteke ez, pues eso, umeatzateko momentuan ez, zerbait, irakurtzeko eta pixkat prestatzeko, ez, helburua prestatzeko. Da, nola esango nuke, lasaitasunez hartzeko pues momentu hau, aurrak izateko momentua, barrez egiteko eta filosofiarekin hartzeko. Askotan, aitak eta amak gurasoak pentsatzen dugu dena perfektua egin behar dugu eta ez da inoiz perfektua ateratzen. Beraz, liburu horretan pues, ateratzen dut nire tontakeriak. Pues, gauak lo egin gabe, erdi lokartu eta gozariak prestatu eta dena aldrebes egin, pues, bueno, pues, ateratzen dira gaitza. Gauzatxoak, gertatzen diren gauzatxoak. Hori da. Baina, bueno, hori da nire asmoa. Urte bat, beraz, abuztuan bukatuko dut idazten. Eta gero, saiatuko naiz, udazkenean plazaratzen. Ba, hau emititzen denean ja plazaratuta dagoen. Ea sorte dagoen, bai. Eta gero, karo, imaginatzen dut, bueno, aurren heziketaz aparte, COVID-aren asuntoa ere, pixka bat hor ere eragina izango zuela antzerkia, bueno, alde batera pixka bat usteko edo? Bai, alde batetik bai, baina, bueno, aurrak entzen diteate denbora asko. Beraz, nire asmoa zen, pues hori, tabernetan eta bar bakarrik egitea eta COVID kontu honekin ezin da. Zuzenean, nahikoa dute, pues hori, aldudan bezala lana aurrera ateratzea, emanaldiak zuzenean ematea oso zaila da momentu honetan. Baina, bueno, ez dakit, datorren urtean, mendik 2 urte barru, pues ez dakit. Saiatuko naiz berriro bakarrizketakin eta batez ere antzerkiarekin. Duela 5 urte edo estrenatu nuen azken antzezlana eta badaukat gogoa berriro. Talde batekin edo bai, talde batekin eta pues hori, beste personai bat bihurtu eta pues hori. Zure aitaren papera edo kapa edo alde batera utzi ez? Hori da, hori da. beste baten. Eta beste personai bat nirekin ez duela zerikusirik. Bai, hori baita ere, bueno, azkenean ez dakitzu ze iritzi duzun, ez? Baina antzerkiak igual hori ere ematen dizu, ez? Pixka zure bizitatik deskonektatzeko... Bai, erabat. Nik esaten dut, nik antzerkian nagoenean, itzaltzen dut mugikorra, beti. Osea, estenatokira edo... Entsaio batera. Entsaio batean itzaltzen dut eta ez dago mugikorrik, ez dago beste gauzarik bakarrik antzerkia. Eta hori sopolita da. Hori momentu horretan bakarrik hori egitea. Keten dut, ez badut zuzentzen, erlojua ere kentzen dut. Denbora da antzerkirako. Eta bukatzean, esango digute, amaitu dugu, bale, venga, orain, itzuliko gara mundura. Zuzentzen dudanean ez ikusi behar dut. Estena hau ja pasatuko dugu, bestela ez digu denbora emango. Baina hori, aktuatzen naizenean, bakarrik dago antzerkia. Eta zen nolako harremanak sortzen dira? Azkenean horrelako momentu magiko bat edo, bueno, bai, horrelako historia bat sortzen duzunean, zen nolako harremanak sortzen dira aktore, zuzendarien artean? Ba, laguntasuna, apur bat. Bueno, hori ere bai kontuan hartu behar duzun pertsonak nolakoak diren edo bai. Baina gehienetan laguntasuna. Oso harreman estuak, oso lehen aipatu dut, movimiento bola horretan oso giro polita genuen. Bai, emanaldira joaten, gero itzultzen, askotan afariak egiten genuen, edo zuzenean parrandara joan. Oso harreman estuak eta oso politak azken finean. Aktoreak eta antzerkian mugitzen gauren pertsonak oso bereziak gara. Eta hori, oso ongi moldatzen gara, bakoitzak bere pedradarekin. Hori da, bai, pedrada handiak daude mundu horretan. Baina gustora, oso... Nik movimiento bolako urteak oso gogo onarekin gogoratzen dut. Oso ongi pasan nituen urte horiek. Zer guai. Eta zer da zure ustez antzerkia gizarteari ematen diona, edo eskaintzen diona? Edo zergatik da antzerkia garrantzitsua? Gauza pila bat. Azken bola honetan badago korrente bat edo antzerkiak balio behar duela zerbait irakasteko. Bale. Balio du, nik ez nuke esango ezetz.
baina besterik gabe gozatzeko, pasatzeko ordu bat edo ordu terdi bat gozatzen, gustora zerbait ikusten eta atzean kanpoan dagoen mundua ahazten. Nik behin gogoratzen dut ikusle bat, giro txar bat, momentu txar bat pasatzen ari zela, ikusi zuen nire antzezlan bat eta esan zuen ordu batean ahaztu dut gertatzen zaidana. Mila esker. Besterik gabe. Beraz, antzerkia badauka emateko gauza pila bat. Eta horregatik badira 1000 eta 1000 urte antzerkia egiten dela. Bai. Ezakit, telebista sortu zen 20. mendean eta izango du bere iraupena. Baina telebista ja modatik pasatzen denean eta ziur nago antzerkia jarretuko dela. Zuzentasun hori, aktoreak hori izatea, hori mantenduko da. Beti krisian, antzerkia beti dago krisialdian, baina hori mantenduko da. Ezakit zergatik, bere magiarengatik ziur aski. Eta esan duzu hori telebista egunen batean edo modaz, modaz, etorriko da beste zerbait, bere leku hartuko duela, ez dakit internet edo ez dakit zerbait, ziur nago. Ziur, ez dakit, auskalo. Baina, nire ustez, hori, antzerkia, grekarrak egiten zuten eta mantentzen da, eta jarraitzen da egiten, eta jarraitzen da. Ez dakit telebistaren bidea hain luze izango denik. Eta, noizbait gertatu altzaizu, horrelako esperientzia ungigarririk edo eszenatoki baten gainean edo bitxirik edo... Pila bat. Bai? Baina pila bat, bai. Eszenatokian eta tabernetan eta denetari gertatu zait. Adibidez, behin egin genuen taberna batean emanaldi bat erdi improvisatuta, genuen gidoi bat, baina eszenak. Bale. Tekstu eta improvisatzen genuen eta bukaeran egiten zen estralurtar ezkontza bat. Bale, berez bitxia. Bai. Baina, tontakeria bat zen, baina hori. Eta nik azaldu nuen ikuslei. Estralurtarren ezkontzetan ez da arroza botatzen. Bale. Fruta baizik. Nahi duzuenean eta batean, taberna batean, botatu zitzaidan mandarina bat. Eta nik jaso nuen hori, eta, oso ongi, hau da, ez dakit zer. Jendea parrezka eta denak pensatzen zuten adostuta zegoela, eta ez zen horrela. Bazegoen tipo bat, motxilan beti zeukala fruta. Kalean zegoen eta goxe izan ez gero, ni hori horrelakoa naiz, hori gertatu zen. Eta hori, batean, iritsi zitzaidanean, mandarina, pentsatu, baina hau, nola posible alda? Hori, eta horrelakoak, eta ez dakit, batean zuriz geratzea, eta ez jakin nola jarraitu, eta hasi improvisatzen, eta zure taldekoek ikustea beste gauza bat kontatzen ari zela, baina parrezka, eta batean konturatu, eske galdu da, baina agian 3 minutu pasa. Eta ni esanez, ez dakit nola jarraitu, baina, hala edo nola jarraituko naiz, zuek lasai, momentu batean iritsiko zait, eta taldekoek barrezka. Jode, nola improvisatzen ari den, Eta batean batek, agian galdu da benetan, eta esan zuen hitz bat, kokatzeko. Eta zorrapatu zuen. Bai, orain badakit nondik, eta jarraitu nintzen. Baina barrezka baldin bat zeuden, hori... Bai, hori da... Incluso txiste, baina hobeagoa zen, egoera. Baliteke... Paiazoaren frakaso moduko hori, ez? Momentu horretan, hori, aktoreari azten bazaio, komedia bada, ez da alazan dirik. Jarraitu behar duzu hizketan, ez isilik geratu, baina hori, nire taldeko pentsatzen duten, hori, improvisatzen ari nintzela, eta nahita egiten ari nintzela hori. Gero pentsatzen zuten, agian luzeegi egiten ari da, Eta orduan, zure ustez, hori eta igual pixka bat antzerkiak duen magia, zuzentasun hori edo... Bai, edo zuzenean egiten dela, eta orduan, hor dagoela pertsona... Bai, eske hori, zuzenean gertatzen da, hori da bere magia, eta gertatzen dena, nahiz eta antzerkia izan,
benetazkoa da. Hor da daukazu pertsona. Bai. Ez da irudi bat, eta magia hori magia horrek lortzen du antzerkia oraindik bizirik, larriarekin, baina arazoekin, baina bizirik jarraitzen du. Eta zein da zure aktorerik gustokoena, edo zure ikusi duzun antzerki obrari gustokoena, edo irakurri duzun antzerki obrari gustokoena? Ez dakit, aktorerik gustokoena, ez dakit, asko. Bakoitzak badauka bere gauza, ez dakit, nola... Adibidez, pila bat gustatzen zait, eta zuzenean ikusi dut, Pepe Villuela. Bale. Niri iruditzen dut klaun izugarria. Baina izugarria, gainera egin nuen ikastaro bat berarekin. Bai, Bai. Hemen Iruñan? Bai, antzerki eskolan. Eta oso ona da. Oso ona da, baina puntu batean egin zuen ekintza bat, paperak hartu, erortzen zizkitzaion, berriro hartu, berriro erori, horrela. Eta esan zuen, begira, nik hau egiten badut horrela, ez duzu barre egingo. Eta ez genuen barre egingo. Baina egiten badut beste modu batean, eta batean hasi ginen ikusten. Eta hasi ginen barrezka. Eta gauza bera zen, baina egin zuen aldaketa txiki bat, eta pasatu genuen ez barre egiteari. Eta ikaragarri iruditzen hori. Ze zaila, baina ze erreza egiten. Karo, bai. Hori da gauza baita ere, ez? Osea, zu ikustea, oso gauza erresa dela, baina... Baina oso zaila da, gero saiatzen zara zu eta ezin duzu. Baina egiten nahi gauza bera, baina zuri zaizu ateratzen. Eta hori, Pepe Villuela iruditzen zait ikaragarri ona. Gero gustatzen zait pila bat, Cansado, ez dakit, Minuika eta Cansado ezagutuko zuen, gaztegi zara. Ja, igual bai. Bi humorista, Minuika eta Cansado, eta hori oso onak iruditzen zaizkit. Eta hortaz aparte, ez dakit. Beti nago komedian pensatzen agian. Osa, zu komedia da zure gauza, gehien bat. Ni ikusten zait barre egitea. Ez dut esaten gero drama, ere noizbenka atxegen daukate ikustea. La Casa de Bernarda Alba eta horrelako dramak. Hori ere polita da. Baina nahiago dut barre egitea, antzerkian edo. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu artearen edo, baita ere hori liburuaren etorkizuna eta... Beti bezala, arazoekin, zailtasunekin, baina, liburuak salduko dira, antzerkiak egongo da, ez dakit idazleak eta antzerkilariak nola egongo garen, baina, hori, liburuak salduko dira eta antzerkia egingo da. Beste gauza bada, hori, egiten dugun gauza horien egoera. Beti krisialdian, baina momentu honetan denok krisialdian daudenez. Ja, badirudi, ez garela bakarrak, ez? Hori da. Eta igual baita ere, ezakit, baina zenbait entzun diet, zenbait aktore edo antzerkiaren munduan dabilen jendeari entzuna daukat, oso inestablea denez antzeslea edo zuzendariaren egoera edo antzerkiaren munduan lan egiten duen pertsonaren egoera, pixka bat COVID-aren egoera nahiko ondo eraman dutela, horretara ohituta zeuden ja. Ohituta gaude, hori egia da, begira, nire daukat lagun bat, albañil, albañila dela, eta... Zurgina, uste dut? Zurgina, urte batean gertu zen lanagabe zian, eta deitu zidan oso larrituta. Begira, geritu naiz lanagabe, ez dakiz ere egingo duan, eta esan nion, baina daukazu 2 urte paro kobratzeko, ez? Baina ez dakit, akortuko zait, baina lasai. Nik ekainan bukatzen ditut antzerki klaseak eta uztaian ez dakit zer egingo duan. Eta esan zidan, baina zu ohituta zaude. Ohituta nago, baina zu lasai egon. Dituzu 2 urte aurkitzeko zerbait. Ohitu zaitezke ere, ez? Agian da momentua zerbait ezberdina egiteko, ez dakit. Baina hori, lasaitasun osoz, nik ez dut inoiz 2 urte paro kobratzeko denbora. Baina hori, esan zidan, ohituta zaude, ohituta gaude.
Alde batetik, tristea da. Bai, ez? Azkenean, bai, pentsatzen duzun esan duzu, ostra, naturalizatu dugu, ez? Egoera, super prekarioa, eta... Jakitea urte batean zer egingo duan, sortearekin, eta horrengoan ez. Baina, bueno, horrela gabiltza, eta, bueno, pozik bizi gara, askotan. Beraz, bueno, jarraituko dugu. Zuk uste igual hori dela, azkenean egiten dugu edo egiten duzu maite duzuna, ez? Orduan horregatik, bueno, pozik edo zaude naiz eta lan prekario bat izan, ez? Bai, gozatzen dugu egiten duguna, beraz, hori, hilabete bukaeran daukagun soldata ez da bakarrik kobratzen duguna. Kobratzen dugu beste gauza batzuk, eta... Materialak ez direnak, ez? Materialak ez direnak eta asko baloratzen dugula. Gero, ja hortaz aparte izango bagenu soldata finko bat, eta gainera jakingo bagenu hurrengo 5 urteetan zelan egingo bagenitu, imaginatu. Baina, bueno, agian ez dugu horretarako balio, ez dakit, edo agian orain esan dut aztokeri bat, ez dakit. Eta gero, baita ere ez, pentsatuz, ba aldago pozio magikorik edo aukerarik egoera hau aldatzeko edo antzerkiaren prekaritatea alde batera uzteko? Baldin badago ez dago gure esku, eta hori da arazoa. Eta gure prekaritatea aldatzeko aukera duena ez du asmo handirik guregan. Ez gara industria potente bat edo, mahai gainean jartzeko gure eskaerak eta kontuan hartuko dugu, ez zer gara azken finean. Tititeroak eta hortik dauden hauek, noizbenka zerbait egiten dutela eta ez dugu indar asko. Ekonomia aldetik esan nahi. Bai, ikuspuntu kapitalista batetik edo, ez? Ez, zera esan dut, edo botika, edo automobilak, edo horiek bai. Badaukate indarra eta jarri dezakete bere eskaerak mahai baten gainean, guk zer egin dezakegu. Bai. Mahai hartara igo eta antzeztu, ez dakigu beste gauza bat egin. Baina, zerbait izango du, ez? Azkenean zu erizaintzatik joan zinen antzerkiaren mundura, orduan zerbait magikoa eta onuragarria edo garrantzitsua edo pisutsua izango du. Bai, eta, konfinamenduan ikusi dugu. Denok entzuten genuen musika, edo ikusten genuen interneten antzerkiak edo seriak edo beharrezkoa gara. Baina, izaten da, norbaitek egingo du, ez da beharrezkoa zaintzea zen, norbaitek hori egingo du. Ez dakit nuen entzun nuen. Musika ez da bukatuko, agian musikariek bai, baina musika ez. Hori, antzerkiarekin gauza bera. Antzerkia ez da amaituko. Antzerkilariek, agian gehienak bai, baina ikusiko dugu. Etortzen dira horrengo generazioak diozu kreatibitatez beteta, ez? Bai. Zure alaba behintzat, bai. Alaba pila bat. Testigantza pasatzeko badugu hor kantera. Gezurti bikaina da. Bai. Laurte ditu, besterik ez, baina... Batzorte hon erabezaroan, parranda egitera joan nahi duenean eta... Beldur naiz. Esaten dizuenean, ez? Joango naiz pizza bat afaltzera eta... Hemendik 10 urtera ez dakit zer egingo dan alabarekin, benetan. Espero dut orain egiten duena gero ez egitea. Baina, bai, eta gainera, nire ustez orain eskoletan lantzen dela gehiago kreatibitatea eta gauzak horiek nire garaian baino, uste dut. Eta, baina, etorkizuna ikusiko dugu, ez dakit, zer gertatuko den. Baina momentuz, nik urte bat ikusten dut, ez dut begiratzen aurrerago. Bai, ez, gainera, lanbide honetan, ez? Bai, momentu da, ni badakit, ekainan bukatzen ditu dela kontratua, uztailan zer gertatuko da, ez dakit, ikusiko dut. Agian, ondartzara joateko aukera daukagu. Hori bai, uztailan bai, baina gero, abuztuan, ez dakit, ikusiko dugu. Agian, hurrengo liburua argitaratu edo ez dakit. Espero baietz. Bai, zerbait aterako da. Oso ondo, Mikel, mila esker etortzeagatik. Zuri.
Eta, bueno, uzten baldin badiguzu, hemen utziko dugu Bai, zure bai. liburutxoa. Inolako arazorik ez Gure dakit non. platoa hornitzen nahi duzun lekuan. Ja, daukazu hau nahiko beteta. Egin change bat, aukeratu gustatzen zaizun zerbait, Ez, eta utziko dut hemen, primeran. maskaran sartuta. Hori Jaione Urtasunek ekarri zuen. Bai? Bai, Songi, oso polita da. bai. Berak egin zuen? Ez, baina berari egin zioten, hor, presaizki berari. Zen bale, dezakize berarentzat. horretarako, baina bai. Oso polita. Bai. Ba, zorte hon proiektu guztietan, Mila esker. hurrengo liburuan, eta, bueno, ikusten zaitu da hor, antzerki lanetan, hemendik, esan duzu urte batera, 2 urtetara. Ez dakit. Ez dakizu, txikiekin, ez? Uste bali badizute? Txikia bete ditu 9 hilabete. Beraz, ez dakit urte batean edo 2 urtetan izango dudan Bueno, edo hiru. astirik. Baina, Bai. noizbait bueltatuko naiz antzerkira. Oso ondo. Mila Mila esker, bai. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.